Arratsaldeon, Zizur Nagusiko kulturretxera Jul sari banaketa ekitaldi honetara etorri zareten guztioi. Eta eskerrik asko, Idaia Belasko, Miren Jimenez eta saioa Labeaga di, Salvadoren eriotzean kantaren interpretazio dukaen honengatik. Ongi etorri julkideak, agintari, idazle, ilustratzaile, argitaletxetako ordezkari, ikastoletako ordezkari eta ekitaldiaz gozatzera etorri zaretenai. Plazer handia da, zue guztiak agurtzea. Jul kanpainaren ibilbidea 1989an hasi zen, eta ordutik gure ikastoletan aurrera eramaten den egitasmo garrantzitsua da. Kanpainak irakurketarekiko nahia sustatzeko modu berritzaile eta parte hartzailea eskaintzen du. Eta horren bitartez, gure ikastoletako haur eta gazteen artean euskaraz irakurtzeko zaletasuna sustatzen dugu. Aurten, apirilaren 23an, Euskal Herriko ikastoletako 15.000 ikasle inguru gustokoen izan duten liburua aukeratzeko botoa eman zuten. Eta 8.000 ikasle baino gehiagok ilustratzailea aukeratzeko. Izugarria da, gure ikasleek nolako ardura hartzen duten hauteskunde literario hauek aurrera eramateko garaela. Ikastoletako haur eta gazteek gustokoen izan dituzten liburuak eta marrazkiak aukeratu dituzte. Hau da, ikasleek zuek aukerako zaituztete. Eta horregatik gaur, Jul saria jasoko duzu. Horiana guztia. Sari banaketarekin hasi aurretik, hainbat hizlari hurbilduko dira eszenatokira. Lehena, Eider Sarastigez. Erentzun eta San Fermin ikastolen artean antolatzen ari den Nafarroa Oinezaren ordezkari. Arratsaldeon guztioi eta mila esker gaurkoan ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Guretzat plazer handia da irakurtzaletasuna eta literatur sorkuntza sustatzen dituen Jul kanpainaren sari banaketa honetan parte hartzea. Zein garrantzitsua den gure haur eta gazteen artean literaturaren hazia ereitea. Euskaraz irakurtzen gozatzeko, baita euskaraz sortzeko ere. Izan ere, Jul kanpainak bete-betean egiten du bat ikastolen helburu eta nortasunarekin. Batetik, euskararen transmisioa bermatzea eta euskaldun osoak izango diren haur eta gazteak izan daitezen nahi dugu. Eta bestetik, euskaraz bizi, euskaraz gozatu, euskaraz sortu, eta mundura zabalik biziko diren ikasleak heztea da gure xedea. Eta horretarako ezinbestekoa da idazle eta ilustratzaileok egiten duzuen lana. Adin guztietako haur eta gazteei zuzendutako euskal literatura zalantzarik gabe gure ikasleei beren hizkuntza gaitasuna hobetzen laguntzen die. Eta mundu berriak urratzera bultzatzen ditu. Beraz, sortzaileok eta ikastolok bidean bat gara. Horixe da, hain zuzen ere, aurtengo Nafarroa Oinezaren leloa. Bidean bat gara. Proiektu eta konpromiso kolektibo osatzen baitugu ikastolok. Baita euskaldun eta euskaltzale guztiok ere. Dakizuenez, Dianako Erentzun ikastola eta San Fermin ikastola ari gara eskuz esku 2026ko edizio hau antolatzen. Eta gure logoak ere elkartasun eta elkarlan hori irudikatu nahi izan du. Euskaldun guztiok batzen gaituen irulegiko eskua oinarri hartuta. Eskuaren aurkikuntzak iraultza historiko eta linguistikoa ekarri du. Egungo euskaldunon arbasoek, baskoiek, aintzinatean zuten idazteko gaitasunari buruzko hainbat uste oker erabat bertan behera utzi dituelako. Aurkikuntzaren unera arte, historialari askok uste zuten baskoiak herri analfabetoa zirela. Eta haien kultura ahozkoa besterik ez zela. Aitzitik, irulegiko eskuak frogatzen du duela 2000 urte baino gehiago gure arbasoek bazekitela idazten. Hortaz, aintzinako tradizio horrek lotura zuzena eta sakona du
Gaur egun idazketak eta literaturak euskararen biziraupenean eta garapenean duen funtzioarekin. Gaur egun ere, hizkuntza bat idaztea eta argitaratzea ez baita soilik komunikatzea. Hizkuntza hori bizirik egoteko eta garatzeko tresna nagusia da. Komunitate gisa ere lotzen gaitu euskaldun guztiok, eta horri esker, gainera, transmisioa bermatzen da. Ezagutza betirako iltzatuta geratzen baita. Beraz, jarrai dezagun bidean bat egiten. Jarrai dezagun euskaraz irakurtzen. Jarrai dezagun euskaraz sortzen, euskaraz gozatzen. Zorionak guztioi eta mil esker. Eskerrik asko, Eider. Eta orain, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria den Oier Santurjoren hitzak entzungo ditugu. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri izan zaitezte. Ana Oio, Musue Barkos, Irantzu Zabaltza, Javi Arakama, idazle eta ilustratzaile guztiak, baita ikastolako ikasle, irakasle, langile eta lagunak ere. Gaur hemen, Jul kanpainaren sari banaketa ospatzeko bildu gara. Euskal Herriko ikastoletako haur eta gazteek gehien maite dituzten liburu, idazle eta ilustratzailei aitortza egiteko hain zuzen ere. Hau ez da edonolako gauza. Gaur ospatzen duguna, irakurketarekiko sortzen den lotura berezi hori da. Hau da, haur edo gazte batek, istorio batean, zerbaitekin identifikatuta sentitzen den une hori. Oso une ederra, ezta? Egungo gizartean, pantailen lilura eta abiadura nagusi diren honetan, irakurtzea, sustatzea erronka estrategiko bihurtu da gure komunitatearentzat. Gure ikastoletan, oraindik ere, liburuek magia dutela sinisten dugu, irudimena pizteko gaitasuna. Mundua beste begi batzuekin ikusteko aukera, baita norbanakoaren hazkunde pertsonalerako tresna direla ere. Jul kanpaina testuinguru horretan kokatzen dugu. Ikastolen ekosistema literarioan errotutako egitasmoa da. Irakurtzea lazerrarekin lotzen duena. Izan ere, Jul ez da jarduera isolatu bat. Urte osoan zehar ehuntzen den jarduera bilduma baizik. Gure ikasleak irakurle aktibo, kritiko eta askeak izan daitezen. Gure asmoa argia da. Irakurketarekiko maitasuna elikatzea eta ohitura iraunkorrak sortzea. Gainera, egitasmo honen arrakastaren gako nagusietako bat duen izaera demokratikoa da. Hemen ez dute helduek erabakitzen zer den onena. Ikasleak dira protagonistak eta hautaketan ekintzaileak. Ikasle bakoitzak bere liburu gogokoena aukeratzen du, eta batzuetan ere ilustratzaile kuttunena. Hori guztia hauteskunde literarioen egunean. Gaurko sari banaketan, ikasleen ilusioa eta literaturaren festa lehen lerroan jartzen ditugu. Liburuak eskuetan dituzten haur eta gazteen poza eta hezkuntza komunitate osoaren inplikazioa ospatu. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkizuet, Jul posible egiten duzuen guztioi, ikasle, irakasle, familia eta nola ez, idazle eta ilustratzailei. Zuen lanari esker, gure ikasleentzat irakurtzea ez da betebehar hutsa. Aukeratutako abentura bat baizik. Eta hori, benetan, ospatzeko moduko garaipena da. Eskerrik asko eta zorionak. Aurten, modu berezian, Euskal Herriko ikastolen jaien harira aurrera eramaten den proiektu bat aipatu nahiko genuke. Liburu ibiltaria. Euskal Herriko ikastolen arteko sormen eta elkarlan egitasmoa da. Bertan, jaiak antolatzen dituzten ikastoletako DBH-ko ikaslek parte hartzen dute. Baita Euskal Herriko beste hainbat ikastoletako gazteek ere. Ekimenaren jatorria ibilaldia jaian dago, eta ikastolen jaiek 2021 egin zuten bere. Aurtengoa,
liburu ibiltariaren 6. edizioa da. Ikastolen jaien helburu nagusietako bat, euskaraz bizi, pentsatu, dibertitu, sortu eta munduratzen ari garela erakustea da. Eta liburu ibiltaria egitasmoak ideia hori praktikara eramaten du, gazteen sormena eta parte hartzea ardatz hartuta. Egitasmoaren bidez, hainbat helburu lantzen dira. Sormena, elkarlana, parte hartzea, euskararen erabilera eta Euskal Herriko eremu soziolinguistiko desberdinetako gazteen arteko lotura. Helburu horiek lortzeko, ikasturte bakoitzean, liburu ibiltaria sortzen da denon artean. Parte hartzen duten ikastolek, urteko gai baten inguruan sortzen dute edukia, bakoitzak bere ekarpena eginez. Azken urteetan, hainbat gai landu dira. Euskara, jaiak, euskalduna eta itsasoa besteak beste. Aurtengo gaia honakoa da. Euskal Herria 2526. urtean. Hori dela eta, gazteak etorkizuneko Euskal Herria irudikatzen ari dira. Nolakoa izango den gure herria 500 urte barru, nola biziko garen, zein izango diren hizkuntzak, harremanak, teknologiak edo kultura adierazpenak. Liburu ibiltaria Euskal Herria osoan lotzen duen egitasmoa da. Lurralde guztiak zeharkatzen baititu. Ikasturte bakoitzean, 20 ikastolatik gora parte hartzen dute. Eta hortaz, milaka ikasle murgildu dira sormen prozesuan ekimena abiatu zenetik. Ikasleen irudimenari eta elkarlanari esker, dagoeneko 5 liburu sortu dira, eta 6. bidean da. Hemen azpian daude. Liburu ibiltariak erakusten digu, euskaraz sortzea eta elkarrekin eraikitzea posible dela, eta gainera, aberasgarria eta etorkizunerako ezinbestekoa ere badela. Hemen dituzue orain arte sortutako liburuak. Nork daki, agian, egitasmo honetatik etorkizuneko idazleak eta ilustratzaileak sor daitezke. Zorionak parte hartzen duten guztiei. Eta etorkizun hori ere apur bat irudikatzeko, Ani Aldasoro hurbilduko zaigu eszenatokira. Hizkuntza batean esanahia duen forma beregain txikiena. Nahiko lituzke hitzak biluzik. Ume batek lehendabiziko aldiz erabiltzen ditueneko zentzua. Nahiko nituzke hitzak arautze irinetan pasatu gabe, uretatik atera berritako arrainak bezain distiratsu. Nahiko nituzke paretan gogor jotzen duten pilotak. Oi hartzura sortu eta bizi-bizi bueltan datozenak. Nahiko nituzke bleibareneko hitzak, azukrerik gabekoak, usualaren egia dutenak. Aldi berean eder eta deserosoak, aldi berean irrika eta bihotzerrea sortzen dutenak. Nahiko nituzke haragi bihurtzen diren hitzak, erditze gelako jaioberri likatxoaren antzera, bizitzen hasi baino lehen, bizitzak zikinduta daudenak. Entzun berri duzuen hitz terminoaren azalpentsu hau, Karmele Jaioren Harrizko bihotza taupaden alfabeto bat liburuan topatu dugu. Berak dioen bezala, sortu baino lehen, umetokiaren isiltasun epelartan, umeak hitzen oihartzunok sumatzen ditu barrutik, esanahirik gabe goraino, baina jada bere baitan zerbait astintzen ari balira bezala. Arian, hitz horiek deszifratu eta hizkuntza bere egiten du. Eta halako batean, tintaz, paperean pausaturiko hitzei bizia emanez, irakurtzeko gaitasuna garatzen du. Ez alda zoragarriki edo harrigarriro bitxia? Irakurtzea gauza bitxia da, benetan araroa. Kanpotik ikusita, pertsona bat dago eserita, isilik, paper batzoi begira. Baina barrutik sekulako kaosa izkutatzen da. Dragoiak, detektibeak, sorginak, maitasun istorioak, hilketak, bidaiak, eta batzuetan, azterketa garaian, apuntei begira lo ez hartzeko borroka ere bai. Liburuek superbotere bat dute. Telefonoak bateriarik gabe geratzen dira. Wifiak huts egiten du. Sare sozialek aspertu egiten gaituzte, baina liburu batek burua pizten du. Eta gainera ez du kargagailurik behar.
Gainera, irakurtzeak gauza harrigarri bat egiten du. Beste pertsona batzuk hobeto ulertzen laguntzen digu, eta hori ezaguts. Liburuei esker, gure bizitzatik mugitu gabe ehunka bizitza bizi ditzakegu. Horregatik dain garrantzitsua irakurzaletasuna sustatzea, eta horregatik da horren garrantzitsua Juul kanpainak urtero egiten duen lana. Irakurtzen duen herri batek gehiago amesten du, gehiago pentsatzen du, gehiago galdetzen du, eta agian apur bat gutxiago aspertzen da autobusean. Hizkuntza txiki batean irakurtzea iraultzaile izatea da. Hizkuntzak ere kantetan, ipuinetan eta istorietan bizi direlako. Euskaraz irakurtzen dugunean, ez dugu soilik istorio bat irakurtzen. Hizkuntza bat elikatzen dugu, eta hizkuntza horrek gu elikatzen gaitu. Beraz, gaur sariak banatuko ditugu, bai. Baina benetako saria beste hau da. Hitzak maitatzen jarraitzea, euskaraz irakurtzea, istorioak partekatzea. Eta naizean behin, liburu baten erruz, gauerdira arte esna geratzea, kapitulu bat gehiago eta kitxo esaten dugun bitartean. Ani Aldasoro errezitaldi polit honengatik, zoragarria benetan entzutea. Orain, Juleko idazlei eta marrazkilariei emango zaien sariari buruzko informazioa, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparazen eskutik datorkigu. Arratsaldeon, hau da aurten jasoko den saria, Jul saria 26, hor ikusten duten bezala Nafarroako artista den Celia Eslavak egindakoa. Celia Eslava, Iruñean sortu zen 1995ean, arte ederretan lizentziatuna da, arte historian ere bai, eta badu arte eta zeramikan master berezi bat. Celia Eslava artistak sortutako artelan hau, hitzaren eta isiltasunaren arteko atalase gisa altxatzen da. Antzinako aritza, oinarrian daukana, egur zati baten noblezia xumearen gainean, hormigoi zuria, pentsamendutik eta denboratik sortzen den argitasun auskorrarekin azaleratzen da. Ez da aurpegi bat bakarrik, presentzia geldoa da. Ahotsa sorkuntza bihurtzen den une zehatzean. Aurpegia fragmentatua dago. Arrakala emankor bat bezala irekita. Eta ebaketa horretan bizi da piezaren benetako misterioa. Espainek, eskulturaren erdigune eta daupada direnak, literatura ororen jatorria gogoratzen dute. Mundua izendatzeko, emozioen dardara partekatzeko, eta esperientzia kontakizun bihurtzeko giza beharra. Espain hoiek, poemak, sekretuak, memoriak gordetzen dituztela dirudi. Espain hoiek ez dira isiltzen, ez da geldirik daudenean ere. Baina barneko eta atzeko aldean edatzen da obra ikusineritzenerantz. Han, materia, irudimenera zabaltzen da. Ideiak ernalmuintzen diren lurralde intimora. Hitzetan forma aurkitu aurretik. Ezkutatoko espazio horrek gogoratzen du literatur sorkuntza oro lehenik pentsamenduaren ilunpean jaiotzen dela. Sortzaileari bakarrik dagokion leku, isil eta sakon batean. Hormigoi zuriaren eta aritz zaharraren arteko loturak elkarrizketa bat sortzen du iraunkortasunaren eta fintasunaren artean, sustraiaren eta igadaren artean. Liburuek bezala, lan honek denbora, memoria eta etorkizuna ditu. Ez da sari bat soilik. Hitza, aterpe, bilaketa eta mundua argitzeko modu bihurtzen duzuen hori egindako omenaldia da. Zuentzat saria.
Mila esker, Josu. Sari banaketari ekin aurretik, gaur gure artean izango ez ditugun idazle sarituak aipatuko ditugu. Ioy McLaughlin, Muxua liburuaren idazle da. Esther Van der Berg, Zizareren mundua formak liburuaren egilea. Olivier Taleb, Nahi nuke liburuaren egilea. Ibon Martin, Onin eta lakurrena itzuloa, eta Onin eta surf txapelketa liburuen idazlea. Miren Gorrotxategi, Lima liburuaren idazlea. Ane Labaka, Murmur liburuaren egilea. Eta Emmanuel Montiel eta Irati Eguren ilustratzaileak. Gure zorionik beroena guztientzat. Eta orain, San Fermin ikastolako ikasleen laguntza izango dugu sariak banatzeko. Beraz, mesedez hurbildu jarietara mesedez. Malen Muñoz Olabarrieta, zatoz saria ematera mesedez. Hiru sei urte bitarteko kategorian, Arrats zapo bat liburuak boto asko jaso ditu. Album ilustratu honen protagonistak animaliak dira, eta modu berezian mintzo dira, joko fonikoak eta onomatopeiak erabilita. Eta horiei esker, beren liburuari nortasun berezia ematen zaie. Erritmo handia eta ezusteko bat bestearen atzetik erakusten digu amaiera arte liburuak. Gure ikastoletako txikien artean, album ilustratu honek arrakasta handia izan du. Nortasun ezberdinak lantzeko interesgarria. Zorionak, Maite Mutu Berria. Etorri zaitez mesedez saria jasotzera. Maite, Maleni album ilustratuan ikusitako gauza batek atentzioa eman dio, eta hori zurekin partekatu nahi. Eta, Malez? Bai, zergatik animali guztiak dakate kapela. Oso galdera hona da, batzuek ikusten dute kapela. Pentsatu nuen, agian guztia daudela urtebetetxe festa batean, eta badauzela zapoa aspertuta dagoenez, badauzela zapoa bisitatzera. Eta gero gainera, laguntzen zidan horrek, norbait desagertzen denean kapela gelditzen delako hor. Eta bagoaz geroz eta kapela gehiago ikusten. Eskerrik asko. Lier Ramirez ona, hurbildu saria ematera mesedez. Itzal itzela, 6-8 urte bitarteko kategorian, boto gehien jaso duen liburua dugu. Hondartzara joaten denean, hondar epelaren zurrumurrua sentitzea gustatzen zaio Pauleri. Toallan etzan eta kalatxoriei begiratzea. Arean ezabatuko diren irudiak marraztea. Hondarra azpian, zerbait mugitzen sumatzen duen arte. Geldi geratu da, harrituta, zer egin ez dakiela. Amonaren esaeraz gogoratu da orduan, beldurrari aurre. Nola egingo die aurre beldurrei Paulek? Gure ikasleek gustora irakurri dute liburua. Zorionak, Leire Bilbao. Tortzaitez Oltzara saria jaso. Leire, Lierrek dauka idazte prozesuaren inguruan jakin mina. Ezta, Lier? Bota zure galdera. Non egin duzu? Non idatzi duzu historia hau?
sekretu bat kontatuko dizut. Zu badakizu non idazten dira liburuak? Liburuak idazten dira buruan. Eta orduan, buruan, eta gero hondartzara joan nintzen, buelta bat eman nuen, nire itzalaren bila aritu nintzen, eta liburu hau atera zen. Eskerrik asko, Lier. Baina beste galdera badauka, beste bi ditu. Jakin min handikoa da Lier. Zenbat denbora behar izan duzu historia hau idazteko? Nik uste dut nire amonarekin hondartzara joaten nintzenen zuladina neukala. Beraz, matematikak egiten hasten bagara, zuladinetik nire adinera, pilo bat. Buruan eduki nuen, bueltaka eta bueltaka. Azken galdera, Lier, bota. Zeratik dio Paulek beldurra urari? Ez dakielako bertan zer aurkituko duen. Baina zuk beldurrik ez izan, Beldurra duzunean, aurre. Ze agian gauza politak topatu daitezke. Eta uretan, itxasuan, seguru. Beñat Iturralde balda, unbildu saria matera mesego. Bisita liburua, 6-8 urte bitarteko kategorian eso gustokoa izan da. La cría del zorro se queda sola en la madriguera, y aunque su madre le dice que no abra la puerta a nadie, deja entrar a una visita sorprendente, al silencio. Tras unos momentos de desconfianza y miedo, junto a su invitado, aprenderá que no hace falta música para bailar. Basta con seguir los ritmos que marcan los latidos del corazón. También que la tranquilidad y el sosiego son importantes para escuchar nuestros propios pensamientos. Proposamen originala zarataz eta soinu kutsaduraz gainezka dagoen gizarte batean. Egia, Kataluniatik etorri zaigu. Zoriona, María Figueras, moltes felicitats y ven por favor a recoger tu premio. Nuria Barca, perdón, ni con gafas. Bueno, Beñatek oso galdera berezia dauka zuretzat. Beñat tiene una pregunta especial para ti, muy especial. Ala handia izanik nola sartu zen isiltasuneko bazuloan. Siendo el silencio tan grande, ¿cómo entra este en la cueva? Bueno, vengo de Barcelona y he tenido mucho tiempo en el coche de ir pensando ¿qué me van a preguntar los niños de las Icastolas? Me he imaginado muchas preguntas, pero esta no me la había imaginado, la verdad. Siendo tan grande el silencio, ¿cómo es que entra por la puerta, no? Bueno, de hecho el silencio, antes de entrar en la madriguera de la pequeña rafosa, lo que hace es toc, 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 toc. Entonces, la raposa abre la puerta. El silencio es como el agua, que se esparce y ocupa todo el espacio que tiene alrededor. Imagínate que ahora nos calláramos todos de esta sala, que solo estoy hablando yo, pero si yo me callara, el silencio ocuparía todo el espacio. ¿No crees? El silencio se adapta a todo su entorno. Por eso, cuando pasa por la puerta, entra en la madriguera y se hace muy grande. ¿Te he convencido con esta respuesta? Eskerrik asko.
Artai Aginaga Noia, bildu saria matera mesedez. Andrakas jaunaren bizarrak, 8-10 urte bitarteko kategorian arrakasta handia izan duen liburua dugu. Andrakas jauna gizon bizarduna da. Une honetan, 7 metroko bizarra dauka. Kontua da, leku batetik bestera joateko, tramankuluren bat ikusten duen bakoitzean, bizarra metro bat azten zaiola. Horregatik dauka etxean munduko artazi bildumarik handiena. Arazo berezi horrek, bitxikeria ugari ekartzen dionez, Andrakas jaunak ez du ez bizimodu erraza. 7 metroko bizarra, ze gauza berezia, za? Zorionak, Unai Eiborriaga, hurbiltzaitez saria jasotzea, mesedez. Bueno, Unai, Artaik dauka sormen prozesuari buruz jakiteko, ezta? Zertan inspiratu zinen liburua idazteko garaian, eta nola konturatu zen Andrakas jauna garaia bide guztiak bizarra luzatzen zizkiola. Bueno, horreza da. Ni geu gretxetik atea naizenean eneukan bizarrik. Heldu naiz ona, krakotxa erabili berzen dut. Eta bitu. Eta eskerrak ekarri dudan hartasi bat eta moztuaz gutxienez 7-8 metroko neukan. Orain, bueno, gutxo gara bera, hemen ez dagoen ez gaba erik. Bueno, egia esateko misterio sekretu bat, esango izut, zuk irakurri duzu Asterix. Hor badago antzeko ipuin bat erromatarri eta bizarra azten zaien zeradutan da, bueno, hortik hartu nire dian lajulki nion Asterixi. Batzea me, apurtu bat. Zagin asko da. June Goñi Aldabe, gerturatu zaitez saria ematera mesedez. 8-10 urte bitarteko kategorian, Mati eta Zugarramurdiko misterioa boto asko jaso dituen liburua dugu. Mati desastre xamara da eta berandu iritsi da gelakideekin Zugarramurdira egin behar duen txangora. Eguna berezi xamarra ari da suertatzen. Etengabeak zaizkio gauza araroak gertatzen. Azkura handia du ipur masaietan. Eta atzetik jarraika duen hots bat entzuten du hemen. Halal eta lur dira Matiren lagunik onenak. Eta haien laguntza beharko du zer gertatzen zaion deskubritzen. Bizitza zeharo aldatuko dien sekretu bat aurkituko dute. Baina ezingo diote inori kontatuta. Zer nolako abentura biziko duten jakiteko irakurri beharreko liburua. Zorionak Itxaso Martin, tor zaitez mesedez saria. Bueno, Itxaso, Juneri historiaren kokalekuak sortu dio nolabaiteko jakimia, ezta? Zergatik kokatu zenuen Matiren historia Zugarramurdin? Zuk irakurri duzu, ezta. Orduan zu badakizu zergatik, ezta? Zugarramurdin zer egoten ziren, zeintzuk egoten ziren. Eske sekretua kontatzen badugu, ezta? Liburua irakurri behar da bezala, Matiren sekretua kontatuko dugu. Zugarramurdin Matik iten du kobazulo batetara joaten da, ezta? Eta han bere sekretu bat deskubrituko dugu. Baina kontatzen badugu spoiler egingo dugu, ezta? Orduan, hola utziko dugu? Ez? Bueno, Mati da abentura asko maite duen hor bat, desastre xamer bat baita ere, nire asko gustatzen zaiona, eta, bueno, gauza berezi bat gertatzen zaiona, eta azkurea du ipur masainan, Zugarramurdin deskubrituko duelako sorgi xamarra ere badera. Eta honagatik, puntzan Zugarramurdira, kobazilora, bisita egitera.
8-10 urte bitarteko kategorian, onin eta lapurren aitzuloa, eta 10-12 urte bitarteko kategorian, onin eta surf txapelketa liburuak sarituak izan dira. Abenturaz beteriko liburu hauen egilea den Ibon Martinek, pena handiz ezin etorria adirazi digu, baina modu batean edo bestean, ekitaldian parte hartu nahi zuen, eta honako bideo hau bidali dut. Guazen ikustera. Kaixo, zer moduz? Bueno, lehenbizi barkatu, gaur ezin izan dut han egon zuekin, eta esan nahi nuena da eskerrik asko. Benetan, mila esker. Kriston zoriontasuna sortzen du Jules saria jasotzea, berriro oninen bildumarekin Jules saria jasotzeak. Eta, bueno, esan behar dizuet, onin, zira, bi bildumekin aurrera noa. Bale, han egongo dira, beraien urrengo abenturak, zuen zain liburu dendetan eta liburutegitan. Jarraitu irakurtzen, eta uda ona igaro. Hondartzan, igerilekuan, baino beti liburu hon batekin. Besarka handi bat. Laia Gibert Gomez, gerturatu zaitez mesedez, sarian atera. Oraide, 10-12 urte bizarteko kategorian boto gehien jaso duen liburua da. Agian, mundu eta izaki berriak ezagutu daitezke liburu honetan. Agian, munduaren etorkizuna gure esku egon daiteke. Agian, gure bizitzako abenturarik zirraragarriena izan daiteke. Gero agian, ez? Agian, ezingo duzu inoiz etxera itzuli. Agian, indar ilunak gailenduko dira, eta ezingo dugu gertatutakoa inoiz bueltatu. Sarrera honekin irakurtzeko gogoa ematen du. Irakurlea bera, protagonista izatea. Interesgarria. Zorionak Nerea Loyola. Hurbildu zaitez mesedez lekua. Bueno, Nerea, Laiari idazte prozesuaren hasiera eta bukaera asko interesatzen zaizkio. Horregatik bi galdera ditik, ezta? Nondik nakira zenuen Oreiren ibeia eta zela zura mailera gustukoena? Bueno, lehenengo garentzako erantzun bat errexe xamarra badaukat. Ze Oraire idazteko ideia atera nuen nik aurretik idatzitako beste liburu batetik. Ez dakit ezagun inorri azken lainotarra, zen horrelako eleberri txiki bat, eta nik hasieran asmoa neukan azken lainotarra idaztea eta gero bigarren parte bat egitea. Baina tartean sartu zitzaizkidan eskapu liburuak eta ez nuen inoiz idatzi bigarren partea. Eta orduan, Oraire hor jarraitzen zuen, azken lainotarra erlaino horre hor jarraitzen zuen nire buruan, eta batean hartu nintzen, lehenengo zatia bigarrenarekin elkartu eta eskapu bilduman sartuta, kontatu nezakela, kontatu nahi nuen hori. Eta Oraire hortik dator. Eta ze bukaera da nire gustokoena? Bukaera, azkeneko bi aukera babiei buruz arizkera? Ez dakit zer esan. Zuek aukeratu zenuten zeroak? Ze aukeratu zenuten zuen? Oraire berdea dagoenean. Oraire agertzen denean marrazki. Oraire agertzen denean, baina gogoratzen zehazpitzen bukaera hori? Nik egia esan esken nahiago detiz aukeratu. Ze kontatzen baizu ez aukeratzen duten, igual orduan, norbaitek irakurtzen dunean, esango duan, nereak aukeratu zuen, da orduan nik ere hori aukeratukoet. Edo kontrakoan, nereak aukeratu zuen, orduan nik beste aukeratukoet, baina ez denai, beste hon irakurketa kondizionatu. Ni saiatzen naiz, bukaera desberdinak egiten, bat egoten da normalean niretzat desiragarriena dena, eta beste batzuk erdipurdikoak, eta beste batzuk, nahiko txarrak. Baina, bueno, hau da nire erantzuna balio dizu. Lima, 10-12 urte bitarteko kategorian saritua izan da. Kasu honetan, Miren Gorrotxategi liburuaren idazleak ezin izan du etorri.
baina pozik hartu zuen Dul kanpainan saritua izan zelako albistea. Eta ekitaldian nolabait presentzia izan nahi zien. Bideotxoa oigo dirigu. Kaixo, bueno, esan behar poz handiz hartu nuela, Lima berriro ere Dul kanpainako irabazleetako bat zela jakitea, eta eskerrak eman nahi dizkizuen, Limari botua eman diezuen guztioi. Aipatu behar dut, nahiko une berezian iritsi dela berri hau nigana, ze Limaren azken liburua idatzi berri dut, 5. eta azkena, 5 urteko ibilbidea egin du Limak eta bere istorioak, eta pozik harrigarria ematen dit, oraindik zuen gustokoenen artean dagoela jakiteak. Beraz, mila esker, jarraitu irakurtzen eta musu handi bat. Agur! Ani Aldasoro Aramendia, etorri saria ematera mesedez. 12-16 urte bitarteko kategorian, Ezekiel nora ezean liburua bozkatuena izan da. Ezekielek 15 urte ditu, lagun arte jator bat, neskalagun moduko bat, bizitza zoriontsua du. Hala ere, hori aldatuko da. Inoiz ikusi ez duen aita bat-batean herrian agertzen da, Gloria izeneko emakume batekin, eta haren alaba naroarekin. Horrez gain, beste hainbat arazo ditu mutilak. Arrebarekin eta amarekin dituen eztabaidak, lagunekiko gorabeherak, gustoko bi neskaren artean sentitzen dituen zalantzak, zenbat gauza 15 urtetako gazte batentzat. Ezta? Ziur Ezekielek aurre egingo diela. Zorionak, Jasone Osoro, hurbiltzaitez mesedez zure saria jasotzera. Bueno, Jasone, nik liburuaren gaiari buruz zerbait jakin nahi du, ezta? Ezekiel liburuan 14 urterekin agertzen diren tabu beldur eta lagunarteko harremanak oso presente ageri dira. Nola bururatu zitzaizun gai horiek azaleraztea eta nola lortu zenuen horretarako informazioa eta ezagutza? Bueno, galdera, erresa eskerrak. Zor, urduri egoten gara berse galetuko dugu zuen, Eta gainera ikusita Nuria, kampeona, Ze xiltasunaren galdera hori liburu idaztea baino zailagoa da. Bueno, nire kasuan informazio hori neukan, zen nik 14 urte eduki ditut. Orduan mentajari neukan. Azkenean idaztea da pixkat ez da, gure memorian dauzkagun oroitzapenak, gure buruan dauen informazio hori, batzutan ez dagoten eta kanpoan bilatzen dugu, ezta? Baina beste batzutan gure buruan bada gure memorian. Orduan informazio hori berreskuratzen dugu eta irudimenekin sortzen dugu historio bat, fikzioa hitzen dena. Orduan nik pixkati naban, 14 urterekin ere bizitza zein zain, irakurtzen naban garai hartan, nire laguneri gauza gertatzen zitezke, hori guztia jaso, irudimenarekin ahaztu, eta horren emaitza da, Ezekiel nora zer. No? Eskerrik asko. Ian Pinillos arte eta etorri saria ematera mesedez. 12-16 urte bitarteko kategorian, Tube 612 euro liburuak bozkatuenetariko bat izan da. Tube, San Francisco auzoko igarle ikertzaile berezia da. Bizilagun afrikarrentzat agurgarria, emakume zurientzat desiragarria eta polizientzat mespertsagarria. Bolada txar batetik pasatzen ari den momentuan, ustezko anaia baten bisita jasoko du bere patera pisuan. Lekua egingo dio Afrikar adegiaren izenean. Eta erabaki horren erruz, arazo larriak sortuko zaizkio. Lapurreta, droga trafiko eta hilketa kasuetan belarrietaraino nahastuko dutenak. Ture liburu bilduma ospetsua da gure ikasleen artean. Zorionak, Jon Arretxe. Torri mesedez zure saria jasotzera. Bueno, Jon, Iani liburuko pertsonaiak interesatzen zaizkio, ezta?
Gustatuko litzaidake jakitea ea liburuan agertzen diren pertsoneietatik, ea zure bizitzatik ideiak hartu dituzun horiek sortzeko. Bai. Gainera, pertsoneiak gehienak esango nuke errealitateide galtarako direla. Zeri truko daukat, nik normalean urte asko dira, erabakitzen dudanean historio bat, novela bat, leku baten kokatzea, leku horretara joten naiz. Idaztera eta ahalik eta denbora gehien pasatzera. Eta San Francisco auzoan, pisu bateko, etxe bateko giltza butirizkiaten, eta egoten nintzen. Eta kriston auzoa da batzuk ezagutuko duze, han balkoian egonda besterik gabe, 5-10 minututan, ateratzen zizkizu pertsonaiak, kristonak, gauza gertatzen etengabe, gauza zentzugabea, zinezgaitzak, baina etengabean, oso erreza da horrela liburuak idaztea. Hamabi-hamasei urte bitarteko kategorian, murmur liburuak arrakasta izugarria izan du gure ikasleen artean. Tamalez, liburuaren egilea den Ane Labakak ezin etorria adierazi digu. Eta bideo hau bidali digu. Arratsaldeon, Ane Labaka naiz eta eskerrak eman nahi dizkizuet Rakel Samitiarri ilustratzailearen eta bion partez. Izan ere ilusio handia egin digu, biok elkarlanean sortutako murmur albuma zuek bozkatuenen arteak egoteak, eta horregatik eskerrik asko zuei eta jarraitu bezala liburuak isiltasunean bide egiten. Oraingoan, ilustratzaileen kategoriako sari banaketari ekingo digu. Ainara Sola Kuende, bidu mesedez, saria ematera. Arte ederretan lizentziatua den marrazkilari honen ibilbidea ezaguna da oso. Euskal haur eta gazte literaturan liburu asko ilustratu ditu, eta horietako batekin, ez dago argi, 2011an Lizardi saria irabazi zuen. Bartzelonan, animazio ikastaroak egin eta berehala horretan jarri zen. Haurrentzako euskerazko eduki digitalak sortzen. Kokoak hain zuzen. Horretaz gain, Iskander Sagarminaga igerilari ausartarekin, itsasoz itsaso David. Iaz, 3 kokoroa, 3 itsaserronka burutu zituen. Aurten, Koko, Lulu itsaserronkak Hawaira eraman ditu. Iskanderre, Kai-Ui kanala zeharkatu zuen bitartean, alboko txalupan, Eiderrek gertatzen zen guztia marrazkian jarri. Eta Hawain zeuden bitartean, 4 koko berri agertu zaizkie aurre euskaldunei ekartzeko. Po, Kea, Pua eta Kai. Haze abentura izugarria. Zorionak Eider Eibar. Torri mesedez, zure saria jasotzera. Eider, Ainarak arlo artistikoari buruz galdetuko dizu, ezta? Nola sortzen dituzu marrazkiak eta kolore beroak hotzak baino gehiago erabiltzen aldituzu? Lehenengoa zanian nola sortzen ditudan marrazkiak? Sortzen ditut oso pozik. Baina ez pozik nagoenean bakarrik. Triste nagoenean ere marrazkiak egiten ditut eta batzutan triste jarraitzen dut. Baina normalean oso pozik nago marrazten dudanean. Postasunez sortzen ditut, normalean. Eta kolore beroek posago jartzen daute kolore hotzeko baino. Ez dakiz egaitik, gorria, laranja, horia eta larrosa erabiltzen ditudanean, beti marrazki baten, erabiltzen ditudan momentuan egiten dut, hola, ze polito, nik egin dut, guau. Eta urdinak eta berdeak erabiltzen ditudanean, baina egia da kontatu duzun guztiarekin, Kokolulu eta Hawaii eta bizi izan dugun abentura horretan, urdinak asko erabili behar izan ditu dela, ze itxaso zinguratuta gara literalki denbora guztian, biodramina topera hartuta, eta urdin berri pila bat ezagutu ditut hauten. Orduan uste dut igual aldatuko dela apur bat nire
Hemendik aurrera igual urdinagoak izango dira nire marrazkia. Susmo hori daukat, pira, orain arte ez dut pentsatu, baina eskerrik asko Ainara, baina hausnarketa artistiko egite dara manoz. Eskerrik asko. Aingeru Gil Goñi, etor zaitez saria batera mesedez. Josebizki izenez ezagutzen dugun sortzaileari buruz arituko gara oraingoan. Arkitektoa, marrazkilaria eta komikigilea da. Bere lehen kolaborazioak ikasten ari zela egin zituen, Gerria egunkarian eta Argia eta Navarra aldizkarietan, besteak beste. 2023an Euskadi Literatura Saria jaso zuen Ni ez naiz Mikel Laboa komiki liburuarengatik. Horrez gain, beste hainbat proiektu ere sortu ditu. Hala nola, basonatik berri honik ez. Beti ere, irurimena, umorea eta begirada kritikoa uztartuz. Komiki tailerrak, hitzaldiak eta erakusketak eskaini ditu herriz herri, eta gaur nabarmendu nahi dugu haur eta gazte literaturari egindako ekarpena. Horregatik, poz handiz ematen diogu jursalia Joseba Larratxeri. Hurbil zaitez mesedez, Joseba Larratxeri. Aingeruk dauka oso galdera interesgarria. Zergatik uste duzu oraindik batzuetan komikiak arte txikiago bezala ikusten direla? Galdera ona. Bai, da pixka bat estigma bat arrastaka daramaguna aspalditikan. Eta nik esango nuke zerikusia daukala nire gurasoen belaunaldiarekin. Zen nire gurasoa txikia zirenean, ez zekaten etxean telebista, ez zegoen sare sozialik, ez zegoen bideokonsolarik, eta orduan zinemaz aparte zegoen entretenimendu forma bakarra komikia ziren. Eta orduan garai hortan zen medio masibo bat, denek hau guziek irakurtzen zituzten, ezta? Eta orduan, belaunaldi horri gelditu zitzaion, haurtzaroko gauza bat bezala. Eta, ja, nagusitu ala, atzean joan ziren usten, baina gelditu zitzaien buruan, hori aurrentzako asuntoa da. Eta oraindik ari gara, belaunaldi horren... Oira hemen hor datorren, polizoi bat. Belaunaldi berria, hemen gure Niko, bere semia, txalo beroan, mesedez. Bueno, kameo bat egin du. Ba hori, arrastak edara magu, baina oso galdera ona, eskerrik asko. Gune González de Garibay, etorri saria notera mesedez. Eta gure azken saritua deituko dugu oraingoan. Ilustratzaile, margolari eta komikigile hau, Bartzelonan arte grafikoak ikasi ondoren freelance moduan hasi zen lanean. Eta ordutik Euskal Herrian zein Frantzian ibilbide oparoa egin du. Xabiroi aldizkariko ohiko kolaboratzailea da, eta euskal mitologia, fantasia eta historia uztartzen dituzten lanengatik nabarmendu da. Bere lanik ezagunen artean daude Numenak, Azken Garaipena eta Santa Familia komikiak. Azken bi hauek Euskadi Literatura Saria jaso zuten euskarazko haur eta gazte literaturaren arloan. Margolaritzan ere jarduten du, eta nola ez, haur eta gazte literaturan. Bere estilo indartsuak eta giro bereziek irakurlea berehala harrapatzen dute. Zorionak Julen Ribas. Hurbil zaitez mesedez. Junek zure lan egiteko moduan sakontu nahi du. Zure lanean gehiago bilatzen duzu, kontrola ala esperimentazioa. Pixak nik uste dut. Zerbait kontrolatzen dutenean, segiruan pasatzen ja kontrolatzen ez duen teknika bat saiatzera, ero saiakera egitea.
Eta hori askotan kontra doia, ze beti sufritzen da. Osea, ja zerbait kontrolatzen dutenean, hau ez du nahi eta hain beste teknika batera. Eta hor jarraitzen dut, nire lanian eta ez dakite ondo funtzionatzen duztan, baina hori da nire estiloa eta bidea baina. Lehen etorkizuneko idazleak aipatu ditugun moduan, oraingoan etorkizuneko marrazkilariak ere deituko ditugu. Ikusiko zenutenez, ekitaldian zehar, Zuriñara Aintzar ikaslea marrazten aritu dator, lehenengo iliadantzan. Bere irakasle den Asier Moreno ere hemen dago, eta egindako lana azalduko digute. Torri masen. Bueno, aurreko egunean joan ginen Zuriñaren gana, eta esan ginen nahizu Zuriñe. Ekitaldia eskatu digute marrazki batzuk egin behar dituzula, ez? Eta Zuriñe oso artista ona da, eta bere erantzuna ezin hobea izan zen, eta esatzen hasi, baina nola egin dut momentuan zen uste dute. Gauza hauek bere denbora behar dute, eta fokoz, nahi baduzue, azkeneko ukituak emanen dizkigugu hemen, baina gauza hauek prestatuko ditugu, eta hori da Zuriñek egin duela. Prestatu ditugu marrazkitxo batzuk, hemen azkeneko ukituak eman ditugu, eta, normalean ilustratzaileak ohituak zaudete zuek enkarguak egitera, zuek gaur enkarguak jasoko dituzue, orduan hori eskatuko dizuegu ilustratzaileei, mesedez, berriz ere etortzeko, eta Zuriñek banatuko dizkizue labina batzuk, bale? Zuriñek egin duena izan da, hartu ditugu pizka bat zuen obrak, egon gara zuen obrak ikusten eta jotan hori harrituz hor duzue Zuriñeren artea, bai? Eskerrik asko San Fermin ikastolako artista hauei, zoragarria benetan, ekitaldiari bukaera emateko sorpresatxoa. Heldu gara ekitaldiaren amaierara, estataldu dago bain, Zorionik beroenak, Jul kanpainako sarinun guztiei, eta Jul kanpainaren protagonista zareten ikasle guztiei, zorionak. Zuek zarete gure etorkizuneko irakurlea, eta zergatik ez, idazleak eta marrazki sortzaileak. Eskerrik beroenak ere, gaur gurekin egon zareten guztiei, irakaslei, familiei, eta ekitaldi hau posible egin duzuen guztioi. Gaur, berriro ikusi dugu literaturak eta ilustrazioak duten indarra. Hitzek eta marrazkiek mundu berriak irekitzen dizkigute. Eta euskaraz egiten dugunean, gure hizkuntza eta kultura bizirik mantentzen ditugu. Beraz, ez utzi irakurtzeari, eutsi euskarari, eutsi historioei, eta batez ere segi zuen ahotsa erabiltzen, irakurtzeko, pentsatzeko eta sortzeko. Mila esker eta datorren urtera arte, gora Jul!